Bueno, txarra galduta gero, egia da, ba, bueno, lehendu betxiko zatia nahiko txukuna indeula, baina bost minututan, ba, bueno, kriston buelta eman du partida, empatearekin, espulsiorekin, baina baita ere, bueno, nahiz eta gorputz txarra euki, baita ere nahiko gustora, ba, bueno, erantzuna taldearena, bueno, minutu horietan nahiko txukuna izan dalako, jarraitu indeu lanian, ia, ba, bueno, partea lortu dugu, azkenean iruko, bueno, iruaren gola jaso dugu, baina, bueno, baita ere nahiko gustora, ba, bueno, ikusita ba, taldea estalari hori eta jarraitu indula ba, bukara arte.